Bagenekien asko jakin zalea zela eta ez gintuen harritu, jakiak beharrean liburuak opari ekartzeak. Berdin hitz egin dezake postestrukturalismo frantziarraren bilakaeraz eta alkizako azokako letxuaren prezioaz. Kazetaria baita odolez, todoterrenoa, belaze askotako ibiltaria. Eta euskalgintza ere lokatzetan nahi du, lur deserosoetan, museoetatik kanpo biziraungo badu. Nik askotan aipatzen dute, nire semeak 6 urtekin esan zidana, ez? Ama, espainolak zen badia, munduan da, nik esan nion, milioika, ez da izan bat esan. Milioi, ez da izan badia, baina, bueno, zifra esageratu bat. Eta esan zian da euskaldunak, esan nion, euskalduna 500.000 hola izango geha. Eta esan zuen, ni espainola izango naiz, baina, seguru. Eta ni, ni guain zesan bardiatu mehani. Pentsan ere tradizio identitario euskaldun fedun guztiarekin. Esan nion baina manezu euskalduna jaiozea, euskalduna izango zea, ezin dezu beste ezer izan. Eta zati hor naiz ba izango. Esan nion gainez, pentsa euskara dela Europako hizkuntza zaharrena. Netzako arrazoi bat, arroiotekoa, eta esan zian, zaharrena, oantxe bai ez detela nahi. Manesek ez du nahi, ez gauza zarrik, ez gauza astunik, ez dakizek kate leporarotuko dionik zu jaiotze zalazea eta etzea beste zer izango. Nahi du bizi, eta nahi du balioko dion zerbait, eta nahi du jendeak ineoteko eta hitz egiteko, eta azteko, eta ligatzeko, eta aserretzeko, eta inberditun gauza guztiak iteko hizkuntza bat behar du ez. Beste arrazoi batzu behar ditu. Manesek, orduan nigor, esan beste diskursoa behar da. Ni nire diskursoakin, ni jasoetena nire gurasetatik, nahi balio izan dit. Baina, urrengoari ez dio balio ez. Orduan uste du diskurso berriak sortu behar direla. Berriak edo zarrak errekuperatu. Eta azken aldian guk askotan aipatzen dugu eskubide demokratikoena. Ja, 77an Josia Zurmendik, ez. Beakola formulatu zuen, ez, euskararena eskubide, komunitate baten eskubide demokratikoen falta badala, ez, eta hor kolokatu zuen, eta ez zala inbeste euskaldun izatea zer da. Beak esaten euskaldun izatea da, erabaki bat hartzea, hizkuntza baten da komunitate baten alde, eta ni horrekin hau erabata du. Eskubidea dugu euskaraz bizitzekoa, eta euskaraz bizitzeko eskubidea barin badugu, hor berme batzuk sorten behar dira. Hau ja nire opzio personala da, ez dut uste guztiena izan beharra duenik edo, baina euskarak pasa behar duela subordinazio edo menperakuntza egoeran dauden beste prozesu guztietatik. Eta nik eskatzen barin badio feminista bati hizkuntzarekiko sensibilidade izan dezan, hizkuntza minorizatu batekiko, euskaldun kontzientziadun bati eskatu beharko dio feminismoarekiko sensible izatea. Eta berdin, margenetan, bazterretan dauden guzti hoiekin, ez? Azken finean, demokraziaren funtsa, nik uste hori dela, ez? Jendea erdira ekartzea. Gero eta jende gehiago eta hotx gehiago egote erdian, ez? Euskeraren borroka, garai batean esatezan bezala, borroka, izan behar da gizarte hobeago baten borroka. Horregun joera dela, borroka, mundu justuago eta duinago baten aldeko borrokan, elkarlanean joatea. Errepublika txikien, errepublika handi bat egitea, ez? Eduardo Apodakan ideia da, baina asko gustatzen zen. Goazen kalera, goazen gizartera, goazen euskara ez dagoen tokietara, goazen eta peleatu dezagun, egon gaitezen, maitatu dezagun jendea, eskaini dezagun, ireki gaitezen, harresiak bota ditzagun. Horrek arriskua daka. Claro, arriskua da borroka irabaztekoa. Edo arriskua da esateko
Bai, baina ados, baina guk hizkuntzaren alde ingo dugu, baina zuk, oain etorri bertzea beste borroka honetara, ezta? Euskerak egin lezak esan, ez guk ingo dugu gure geto bat, gu bilduko gea super euskaldun guztik hor bizitzen, eta horrengo dugu gure paradisua, eta arresi bat jarriko dugu inguruan, nahi duna sartu, salbokonduktu askatuko diogu, eta besteak segiko dut. Eta guk indioen erreserba bezala iraunaraziko dugu ez. Ez da egite diskurso hori benetan existitzen da, baina batzutan olako arriskuak ni batzutan usaitzen ditut ez. Eta uste dut hori, ideala izan da ere, hori dela eutanasia lento bat. Eta norbaitek esango dit, bai, baina gizartera irten, eta jun, eta eon, hauekin da bestekin, da bestekin, da bestekin, da bestekin. Eta zuk esigitu, baina zuri ere esigituko zaitu. Hori zer da, igual bidean galduko gea, diluitu ingo gea, nastu ingo gea. Ba, nik uste ez daula beste irten bideik lokatze eta salto egitea eta hor borrokatzea. Eta nik uste argumentuak baditugula. Eta, beste gauza bada esatea bai, baina eske mundua da kapitalismo liberal huts bat, eta hor janingo zaitue. Bueno, horregatik goaz. Eta momentu batzutan getoak ere mantendu inmarko dialeku batzuetan, behar dialako lekuak, nolabait arnasgune izango dianak eta erreferentzialak izango dianak eta bihotz moduan, odola bonbeatzeko leku bezala funtzionatu dezaketenak, baina hori eta ireki. Euskera versus askatasuna, euskera askatasunaren kontrakoa da. Eta honeino iritsi gea, gu geu sinistu indagulako. Bueno, ez gehalako gai izan, ahots forte baten esateko, ez. Espainola versus askatasuna. Osa, espainolez bakarri dakinak ez du askatasunik, ez da bere buruari beste hozin hizkuntza aukeratzen uzteko. Ez daka, bakarra daka, ez du beste ezer aukeratuko. Hortik hasita. Eta orduan, zuk zure autolinguistiko egiten dezunen askatasunaren kontra izea. Zeinen askatasunan kontra. Bestea da, nik aukera dudala erabakitzeko euskeraz egingo dudala. 24 ordu, hilabetez Bilbon. Eta hori da Lutxo Egiak egin duna. Lutxo Egor planteatzen duna da oso interesantea. Zergatik ez da talka linguistikorik gurean? Danu gehalako espainolak. Ez du beste voltaik. Orduan, talka linguistikoa noiz gertatzen da. Elebakar bat agertzen danean. Nortzu di elebakarrak? Umeak leku, geografikoki leku eta adin batzuetan, baina, horiek ebelaxe zehatzen dira, zorionez, nik ez dakate ez ezagun gaizki ulertu, edo adineko jende bat, gero eta gutxiago, baina talka sortzen da, ari alabeharrez beste hizkuntza baten ezin diozunen egin, ez da? Eta guk erabakiko bagenu, euskaldunok, 24 ordu euskera zengo dugula. Hori zer da, euskera problematizatzea, euskera lokatzeta ekartzea. Espainol edo frantsesdun izatek gure kalte jokatzen du, gure euskal hiztun izatearen kalte jokatzen du. Hori da kontua. Gure galdera da, eta guk ze hizkuntz politika egingo dugu, estatu badugunean. Izango gara espainolak baino espainolago, frantsesa baino frantsesago, euskera izango da hizkuntz ofizial bakar eta besterik ez, hori uste galdera horiek erantzun behar ditugula. Eta nik uste dut, euskarak izan behar dula, hizkuntza ofizial bakar esango nuke, edo ez bakar, baina bai, kasi bakar esango nuke, baina herri hortan hitz egingo dien gainontzeko hizkuntzekiko sentsibilitate bereziakin eta beharrezko diren hizkuntza politika guztiak abian jarrita. Ezin garela izan, euskaraz hitz eginez, espainolak edo frantsesak bezain, hizkuntza hiltzaileak edo herri hiltzaileak. Sinple esan da, euskarak estatua behar duela, eta estatuak nazio bat behar duela. Eta nazio hori euskaratik pasa behar dela. Espainolez funtzionatuko duen estatu independentista bat, independiente bat, hobeto esan, nire horrek zalantza handiak sortzen dit.
Modu guztiz badakit ez dela horrela ezin dela horrela planteatu, ez? Esan, ez da, zuk zer eskaintzea zu eta apuntatzen naiz apuntatzen, hau da prozesu bat, goazen, apuntatu gaitezen, eta ia borroka irabazten den. Eta horretara goaz. Bide hori segun nolakoa den, emaitza halakoa izango da, ez? Orduan horretik da importantea euskara presente jartzea borroka eta leku guztia.